Pilotazaleok, zestazaleok, gau ondizuela, zer modu zarete? Gernikan gara gaur ere pozarren etorriak gainera hirugarren jardunaldia izango du zestapuntako neguko txapelketa berri honek eta gaur asteleen buruzuria, baina hemen Armailetan jende asko. Gaur ere giro bikaina eta partida berriz aparta. Lehengoan irabazi egin zuten Erkiagak eta Zabalak, gaur beste bikote baten aurka jokatu beharko dute, alde batetik Jan Olaran eta bestetik Nikola Etxeto. Elkar oso ondo ezagutzen duten mutilak eta bikote orekatua eta biziki interesgarria osatzen dutenak. Antxon Alberdi, gau ondizula, zer moduz? Gabon, Xabier. Bueno, edarra bukau gaur ere, ala? Bai, ez, ni pentsetot, txapelketa osuen ikusi ginken partiduik erakargarri zenetako bat dela, ez? Aritz Erkiagak aurreko zapatuen erakutzi oskun oso maila altuen daula, oso jokaldi honak itxego gai dela, eta aurrien bikote oso gogor bat eguko dau, eta gaur beran magixi erakutzi biko dau, semifinal eta pasi lortu nahi badau gor. Bueno, atzelari sendoak biak, eta aurrean berriz, artisten arteko lehia izango dugu. Bai, hori da, ez, atzien oso pelotari indartu bi, parte batetik Etxeto be oso pelotari segurue, asko ibiltzen dana kantxan, ez dutzen importa 3 orduko partidu jokatu bi badau, orduan ni pentsetot partiduek gogorra planteuko ziela Erkiaga eta Zabalai, eta ber, fizikoki agunteten daben. Hirugarren jardunaldia dugu gaurko hau, eta txapelketa benetan gustagarri dago. Gernikako jaialai pilotalekuan, bakearen hirian, gaur ere, hirugarren jardunaldiarekin gatoz, esan bezala, eta hemendik aurrera beste gauzatxo batzuk ere sartuko ditugu gure emanaldietan. Hemen duzue, saskia. Gaurko 4 pilotarietako baten saskia, eta hemen pilotak. Bueno, hori guztia norbaitek egiten du, norbaitek lantzen du, hor zenbait ofizio badaude atzean, eta horren berri ere emango dizuegu. Olatz Foruria, gabon dizula. Gabon, Xabier, gabon Antxon, eta gabon gure ikusentzule guztioi ere, bai, oso ongi aurkeztu duzu gaurko protagonista saskia edo zesta izango da, kirolago egiteko ezinbestekoa da, beti pilotariak noski saskiarekin ikusten ditugu, baina ezer gutxi dakigu beraren inguruan. Nork egiten ote ditu saskiak, nola egiten dira, zer materialekin, zenbat irauten dute, edo, horrelako galderak sortzen zaizkigu, eta gaurkoan guztiak argitzeko aukera izango dugu, beraz partidaren atzetik ez ezazue galdu, hemen eskainiko dizuegun saiotxoa. Gainera, Jokin Arbe, Markina Xemengo pilotaria izango dugu laguntzaile ezagutza prozesu horretan. Beno, gaurko bibikotei heldu behar diegu. Gaur jokatuko dute lehendabiziko partida, Olaranek eta Etxeto. Soy un guerrero. Me llamo Nicolás Etxeto, tengo 32 años y vengo de Biarritz. Jean Olaran, 32 años y soy de Po. Tengo un buen ojo, pero no tengo demasiada fuerza, pero compenso con otra calidad. Pero No, soy más un jugador de instinto que de preparar el tanto. es un deporte aparte de los otros, que debemos dar un futuro a la sexta punta y queremos hacerlo juntos. Estamos muy contentos de participar a esta nueva etapa de la sexta punta. Queremos ganar, gritamos, compartir. Es que compartimos momentos increíbles con el público. Con Olón es una pareja que afeccionó mucho. Nico pues es amigo de toda la vida y como juega él es un fenómeno, mete todas las pelotas. Como yo arriesga mucho, él la verdad me sale un montón de situación difícil. Pelotari, alaixen atiaure, aurreko kuadratan, itzelako markak dauetxen azkeneko urtietan. Corremos mucho, defendemos mucho. Es que estamos amigos aparte de la sexta punta, entonces esperamos hacer una buena pareja para ganar este torneo. Atzelarixe, ainkoa leku guztietan daunetxan, Nikola Etxeto!
Gaur sartuko da beraz jokoan Amultzoko bikote hori, Nikola eta Jan eta Nikola, eta lehendabiziko partida jokatu eta irabazita datoz Erkiaga eta Zabala. Partido aurra dela ikusi eta ondo nagoela. Asko ibili berezen gara, bai nabaritu dut kantazioa, baina bueno. Leher eginda dago Erkiaga. Tranquilamente goleik, triplen bate bat. Ez dugu zolan tanto bentaja asko eta orduan oso importanti. Urrengo partidu konzentratu jokatu, irabazi eta hau ez pasau modu. Etxetok asko utziko da batien, aurren holan da erreskutzue. Batez be holan, da nire egoten da, niri asko guzti dut berai ikusti, Ez du jokatu sekulo beran kontra, da, gore bat, beran kontra jokatzea, disfrutau. Ez du, pentsa hondik eurek egun zen taktika aldaben erabili, eurepe bai pelota beziaz eta motelaz oso ondo jolasten daue, partidu gogorra izango da. Ez duzu gakitzen, euskimia sartzen da benin batez be, ez dakizu ze aldabenin, ze postura bardina, ze aldotu bota kortadi, ormaikue edo atzera, eta adi egon bigara. Nik asko gizaztu dut izan, haixe, faio itxuaztenan tonto batzuk eta ezin direin. Eukidoen partidu baten normala da, hainbeste tantotan perfecto ezin da jolastu. Gauna oso nerviosuan, egoten aden pozizio, venga, baina bueno, oso ondo, bera tranquile da ondo konbeneteta. Zer iso jokatuzko edozen partidu irabazi aldu. Geuk faietan bau, edozen partidu, hemen txapelketan danaz, oso pareja gogorrak eta... Ondo berbain, jonek eta neuk, eta ondo konpontzen bagara, ia beste partidu politxo batek urtetun duen. Lehendabiziko partida irabazi egin zuten Erkiagak eta Zabalak. Asko eginda eta doi, baina irabazi egin zuten hirugarren jokoan menderatu zituzten Barandika eta Lekerika. 3 puntu badituzte beraz. Eta gaur irabaziko balute, final erdietan lirateke. Horratx gaurko bibikoteak urdinez. Aritz Erkiaga eta Jon Zabala gorriz. Jan Olaran eta Nikola Setxeto. Eta puntuazio sistemari dagokionez, bueno, ez du misterio ondirik, hankion, baina, esan dezagun, irabaztea da garrantzitsuena, eta 2 eta utzi irabazi ezkiro, orduan eta hobe noski. Bai, hori da, Osasumoan aurreko hastien Aritzek eta Zabalak idatzi ben, baina asko kostata eta 3. setien. Orduen gaur deskuiduen 2 setetan galduko balege, arazo handixek egiko izan zain egon bier, Barandikak eta zeitzen da ben Olaranen da kontra, baina zain egon bier. Orduen bazpadan bintzet, irabaztio bat. 2 eta utzi irabazizkero, 4 puntu eskuratzen dira. 2 eta bat irabazizkero, 3 puntu. 2 eta bat galduzgero, puntu bakarra. Eta 2 eta huts galtzen duen bikoteak, ez du bat ere punturik eskuratzen partida horretan. Alegia, lehen jardunaldiko partidan 2 eta bat irabazi zuten. Erkiagak eta Zabalak, beraz 3 puntu dituzte. Gaurko irabazita, ja matematikoki, final erdietan lirateke. Eta partida hura galdu zutenek berriz, Barandikak eta Lekerikak, irabazterik ez zuten izan, baina puntutxo bat bintzat badute, joko bat irabazi zuten eta. Eta begira zer nolako itxura duten gaur ere Gernikako Jaialai pilotalekuaren armailek. Hemen zerbait berezia bada Antion, asteleen buruzuria eta 100 lagun. Bai, hori da, ikusten da jentiek gogotzu dauela, ez dut dela inporta asteleen lanegun baten frontora torti eta hori oso pozgarri da, Buen partido. Beno, lanari ekitera doaz, hor dago. Ispasterko eiztaria zain. Biak dira eiztari trebeak. Elkarri sakeak entzea garrantzitsua izango da. Eta Jan Olaranen lehen sake honekin hasi da gaurko partida.
eta Zabala oso aurrera junda, ez? Ez dutze pelotiai igerri, boti moneran pentsau baino motela hau dela, eta azkenien gainetik pasau jago. Bitxia izan da hori. Ba, ez dakit, igual nervioso egongo da pixkat, gaur asko daukie jokun, gaur euren ibilbidea hemen amaitzu leike, edo semifinal eta fasi lotu, eta hori bera mutil oso nervioso izen da, ba, seguru afektautela. Oso motiko bizia da, urduria da, eta bere buruari eutxi egin behar pixka bat, eta urduritasunari gaina hartu. Moztu Olaranek eta tanto. Zazpi kuadrora moztutako pilota izan da. Erkiagak ezin izan du. Saskian harrapatu. 2 eta huts gorri. Uztaiaz jo du. Luze, barruan. Eskatu Etxetok. Amairutik Zabala. Eta hori atzelariak eskatutako pilota izan dela iruditu zait, bien artean hor komunikazioa izan da, baina berandu xamarreldu da. Bai, nik ez dut frantzesez asko lertzen, baina ez dut atua esatela, sarteko esautela. Eta gero, ba, erdire jauzi da nien, ba, sarti erabaki dau. Bat eta bi. Beste pilota bat aterako dute. Erkiagak eta Zabalak. Espero izateko moduan. Espero izatekoa zen moduan. Hor duzue, Jan Olaran. Baxena farroan ditu sustraiak, baina bera pauekoa da. Atzelaria berriz, Nikolas Etxeto. Aeztarra, aetzekoa, lapurtarra. Ongi gurutzatu sake Erkiagak. Gora. Eta gora joan zaio bai, ozta baina gora aldegin dio pilota horrek. Emon nitze pelotia, pelota barrixela. Bai, pilota berriarekin ara heltzeko eman egin behar zaio. Pilota hotz eta motel dagoelarik ara heltzea, ez da bat ere erraza. Ikusiako gorpuz darima motela, azkenin dominetien nahi dau. Berak aritzei gero aukerak sortzeko eta pasau inda benguen. Luze eta ongi gurutzatua. Airearen bila. Ongi Zabala. Baina gora aldegin dio saskiratzeko garaian asmatu du. Baina hau ere galdutakoa eta 3 galdutako baditu dagoeneko. Bai, eta lehen ezagun, ez? Igual pixkat nervioso hasi da. Ni partidu hasi aurtik egonaz beraz 3-4 berbaitzen eta konstiente da gaurko partidu oso ezberdina dela aurreko astetik. Gaur lan gehixen biko da bela eta igual beran buru ebe gehitxua presionaute etorri da, ez? Baina, bueno, nik ez dut aurreku eme partidu hasieran izitxun 3-4 faio, dero partidu oso nago batuan eta gaur be espero tranquiltzi eta partidu nago bati. Ama bitarditik. Markina jeme indarra. Atzera Etxeto. Eta baztertu gainera. 5 eta bat. Eta badoaz gorriak. Ez da baztertu ere izan, saskia sartzeko lekua izan du hor Zabalak, baina egonkortasun, sendotasun ondiri gabe, ekin dio partidari, atzelari bizkaitarrak. Luze, barruan da,
Errebote derra Ispastertarrak azze pilota sartu duen Etxetok. Zaila zen. Bai, oso zaila. Moztu eta bikain moztutakoa izan da. Ikusi du Zabalean zegoela Olaran zuru ondi xamarra zegoela eta indarra ondiri gabe botore utzia izan da. Eta bost. Bai, eta ikusi dugu, ez? Aritzek pelotazo bi nahiko izetxu tanto bat eitzeko. Lehen ez gautena, ez? Partidu hau oso ezberdin izango aurreko zapatutik. Aurreko zapatuen lekek eskumia jokatuan partidu, Aritz jokuen sartezan leken eskumaan kontra, baina gaur bai Olaran bai Etxetok oso argi duki Aritz lagabidela jokoz kanpo eta Etxeto errebesaz jokatzen ikusiko partidu zue. Eta Aritzek errebotetik hasitxe beran aukerak sortzen lanak eukotxu gaur. Etxeto. Bederatzi terditik Zabala. Amaikatik Etxeto. Olaran gora! Zortzi terdi bederatzitik erreboteatua izan da eskuinez ematera joan da eta gora alde egin dio. Beno, aldea pixkauen murrizten ari dira. Urdinak, 3 eta 5. C'est pas grave si on le passe pas, on laisse à gauche. Cherche. Ahí, ahí. Mucho. Mucho. Ahí, voy, sino, ahí. Barru libre, barru libre. Sartu da jokoan, errematea txokora saietxetik eta bigarnean. Ala adierazi dute epaileek. Bai, nik ez dut bigarren ezin dela. Euri ere agaxer egiten du zait. Errepikatu eta ikusteri daukagun, baina pilotaka da bakoitzean zen olako arriskua sortzen duen, Bai, eta gainera hori bidau, ez? Berak oso konstiente da, bai, bigarren. Berak oso konstiente da, batez be gaurko aurkarixek estietot duek, pelotari inteligentiari eta badakixe Aritz jokoz kanpo lagabia dela, eta berak oso konstiente da hori paseukala, orduan Aritz gauin bidau. Olaranak txokora ongi heldu da Erkiaga. Gaietxetik txokora berriz ere, hori ez da berak nahi bezain txokoan izan, atzera Olaranek, Zabala! Kontuz. Etxetok ongialago galde egin dio Zabalari, izan ere hor arriskutsuak izaten dira pilota horiek, sartzen espaldima dira, gero kontroli gabe etortzen dira, eta begira. Bai, hor esaten dabe ilun egoten dela, ez? Horma biseko oso urran eukitzu eta kitxigaitxik ez dutzen mon pelotiek. Aurretik segitzen dute gorriek. Luze, baina barnean. Eta momentuz bisek nahiko ondo osakiatetan, ez da? Akerreztuen ez dugu erremateri ikusi. Elkarri ez diote batere aukerarik eman orain arte. Atzera arro, Olaranek. Cherche. Allez, attention, t'avances pas trop. Libre. Hola. Dis-moi. Sinon. Ouais. Libre. Ongi Zabala. Ongi Etxeto ere. Erkiaga sartuko da jokoan, 8 terditik eskumaz. Ongi Nikolas. Moz geratutakoa eta azkenean ez bata eta ez bestea. Olarani usteko asmoa zuen, Etxetok. Bai, nik pestot Zabalakin pixkat trabau behin dela. Ikusi dugu esala heltzen Zabalauen parien. Olaran izartzeko esaute, baina Olaran ez da heldu. Ero rebotien ben mozgatu da eta azkenen momentuen berak eruti alegintzie bintzetera baki dau da. Eta ez da ulortu. Partida berdintzeko beste aukera bat urdinentzat. Allez, on reprend. Putain.
Aire. Txokora, Olaranek, ongi Erkiaga. Libre! Sal. Erreboterako utzi dute. Aire. Olaran. Moztu, Erki moztua gainera. Bai, justo gainera, esker horman jodau, aritzen parera aldu darien, ez da hor, asko zailtzen da defensan doien aurrera izan lana. Cantez bien, hein? La misma, Aion. Allez, yo. Ba, urdinen pilotarekin segitzea erabaki dute gorriek. Allez, yo. Eira. Erra izan da. Bai, ni pestot pelota hau pixkat pajutxu hau edala, eta gorrizei intereset dute baju hau izetie. Allez. Luzegia. Lehen biziko pasa. Venga, aire. Eta orain honetan lehen da bizikoa Luzegi atera ondoren beti zailagoak izaten dira lanak. Horkentzen ez du asmatu eta Erkiagak. Dida. 6 eta 7. Hor, 4 eta 7 arteko tarte hori txikixau ikusten da, bigarren zakia eta bizunien da. Aritz badukezu horra hurrien, lanak doble zailtzen dira. Nagoen ikustu aritz hor... Geuria, hauan itxikot. Ez azkenien bardina segiduko, baina emote ban igual horrixen pelotiatakoa bala. Baina ez, bardina ez doi segita. Venga, ez hartu, Aire. Zabala. Ez dakit boteik ez duten emon hor. Ez dute deus adierazi epaile egintzat. Ez, berak behitxu jotze, etxetope behitxu jotze epaiei, baina epaiek baietz izan dugu buruaz, ontzat emon dau. Cherche. Ouais. Ah, Josh. Errebotea Erkiagarentzat. Aire. Olaran. Aurre xamarrean da, Txokora eta tanto. Bien artera jotakoa. Batere indarri gabe zikoan. Eta ezker horman. Zaildu zaio. Defentsako lana. 8 eta 6, ezin dituzte harrapatu. Tanto bakar batera jartzen dira, baina harrapatu. Oraindik ez. Eta Xabier hauek ez dute asmorik antza 8. tantoan gelditzeko, baina guk protagonista bat daukagu eta berarekin hitz egingo dugu. Iñaki Osagoikoetxea, Gabon. Gabon. Zer moduz gara? Primeran. Bueno, aste bete baino ez da falta, akzioan hasteko. Ja goguakin ez da, denboraldi hasiera politxa emateko intentzioakin nabil. Preparakuntza oso ona egin dut urte hasieratik. Eta gogo askokin da nire maila emateko aukera dakaten, da gero emaitzak onak etortzen badia asko zero beto. Joan den urtea bikain bukatu zenuen behintzat munduko kopa hori irabazita, irabazteko goze berdinarekin hasiko duzu hau ere. Bueno, goze berdina edo gehiago, nik esango dut, ez? Bai egia da aurreko urte guztian ziar, bezoko molesti batzuk inon itzala, bai urte bukaerako bezoko minak zitzaten eta berriro ilusia bultatu zitzaten molesti gabe jokatzia kantxan gauza dara delako. Eta horten oso ondo sentitzen naiz bai fizikoki eta bezuakin eta lehen ezan detena ez, nire maila emateko aukera dokaten kantxan. Gaurkoan gai nagusi bat daukagu gure programan, zesta da. Zesta arruntak aztertuko ditugu, baina nik badakitzuk bestelako batzuk erabili dituzula. Konta eguzu pizka bat. Bai, bueno, errekorra egin dunean, bai zesta ezberdin bat ibili nun, karbonoskoa eta material ezberdin bada ez, azken finean diferentia da, baina azken finean oitzia dare bai ez, erraminta ontara. Nik proba batzuk egin ditut eta egia esan oso komodo sentitu naiz karbonoskoak egin entrenatzen, bai gustatuko litzaidakena partida jokatzia zesta horrekin, baina beti hil eta biziko partidak izan da oso arriskatu izango zala ez, eta beti ere zestak izbatu ez. Baina bai gustatuko litzaidakela partidola zibiliziloko partido baten
Karbonozko zestakin jokatu eta aldaketa txiki bat emateko aukera hone bai. Oso ondo, eskerrik asko Iñaki, datorren astean ikusiko gara ondo izan eta datorren astera arte. Bale, mi esker. Gabon. Datorren astelenean jokatuko dute Iñaki Goikoetxeak eta Aimar Aldazabalek. Euren lehen partida. Eta hemen izango gara orduan ere. Partida guztiak emango ditugu Euskal Telebistaz. Eta hemen lehen da biziko aldiz, oraintxe pare-parean bibikoteak. Etxeto. Eta orain honetan, Zabalak pilota garbia egin du Uztaiaz jo eta kanporako bide hartu du pilotak. Bai, eta momentu oso txarrez, atzetik aurra etozen, eta holako faio handi bat eitxe, berari emongotzen min geixen, baina bai ez oso akatxe handixe. Errebotean, Olaran, katiatu den zaio saskian, eta txapapera bederatzina. Eta emozioa badaukagu, baina oraindik beren jokoa eta ala erakusten ez dira, pilotariak, kantion. Ez, aritz bai ikusi dugu, erremate batzuk eitzen, azkenien komentau gulen, arrizketako behar geisha daukela, nik beste dute Olaranen partetik ez dugu lehin beste ikusiko, komentau gunea etxik. Euren bazi seguramente Zabala kargeti izango da, eta oso aukera argixe ez pauke ez dutuzte asko arrizketan ikusiko gunik, baina alan da guzti seguru ondiok tanto on batzuk ikusiko duzela. Barrura agindu dio Zabalak, atzera Etxetok, ongion. Etxeto. Errebotea. Hormabikoa ez da berak nahi beste Zabaleratu, aukera Olaran entzat, Erki Zabala. Ez du askorik aprobetxatu Olaranek berak ere, Ez, bape bez, ez, da azkenien oin tantue lortu dabe eta ondo ez, baina askotan bazten da, ekartu zonin idea fijo bat etxetik. Pizka bat zure egunerokotasunetik urruntzen dana, etxatzu beti hain ondurten, ez? Olaranek partidu normal bat denor, txapainen moztuko ban eta tantengo ban amarretik batzi bide. Edo inkluso atzera bota eta be, seguramente txitxaka topauko ban. Baina, hain itxutute zoi ez era batera jokatzen, eta ez dutzu beti danak ondurtetan. Errebesez atzera Erkiagak, eta Etxetok ezin. Amarna, ados, Jaun Andreok ados, Jokoz eta Oroz. Amabost egin behar dira. Jokoa seta irabazteko, ezin parekatuago doaz gauzak. Sakea Erkiagarentzat. Olaran sartu da, atzera azpitik, eutxi, Zabalak. Tranquil, libre. Je suis. À toi. Tu peux. Eskumaz atzera haueko aurrelariak, Zabala, eskumaz hau ere, indartsu benetan. Asko behartu du Etxeto, Erkiagari aukera sortu dio, eta zuzenean Zabalera ispastertarra. Bikain eta lehen da biziko aldiz, orentxe aurreratu dira bizkaitarrak. Zabalaren pilotaka da baten ondoren, eta roi zaio aukera. Bai, hori da ez, hemen ikusiko hau ez. Zabalak kriston pelotaka dio bota hau, eta hoxe, lehen ezagun ez, Zabala partida zeameko ikotoldora da joako bat. Bera, konstiente da, aldaben neurrixen aritzei lagundu bitzela tantu amaitzeko aukera generetan, eta hor oso ondo indago ez, Etxeto pasau dago batzetik, Etxeto pelota zail bat erun behar izan dago, eta aritzek
aurrera oso ondo junda, perfecto topau dau, eta ez dau parkatu. Serge. Erkiaga, ongi gurutzatua. 11 terditik, Etxeto. Olaran entzat utzi du. Errote bikaina. Asko behartu Zabala, baina eutxi Markinarrak. Edarra. Eta dotorea izan dau. Bere izatearen, bere nortasunaren bila oraingo arremate honetan. Olaran orain arteko taktikak ez dio utzi bere doainak garatzen. Eta gauza bada taktika, baina norbere izateari ezpaitzaio uko egin behar. Ez, eta bat ez be, partidua ondo hasi di, ez? Zabala ikusi gu hasieran 3 pelota galdutxule, baina oin nahiko ondo ikustegu, inkluso bera dominetan, orduan. Olaranek beste zozer topau bidago, ezin dugu egone aritzen errematian zain, orduan. Eta badakigu gai da lauri etxeko, orduan, ba. Tanto honetan ikusi gu, zeitxeko gai dan, eta zelako ondo itxuna, Barrura, sartu eginda. Olaran Etxetokala agindurik. Eta orain Zabalari gora joan zaio. Atera joan da. Kontroli gabe irten da pilota hori. Markinarraen saskitik. 11, 12 eta 11. Gorriak aurretik. Hor itzutu inda, ez? Atzeko orman nahi ban heldu, aritzei lehen ezagune, aritzei aukerak generetako eta asko arriesgatu dut akora joako. Luzegi. Venga. Orain motzean ongi gurutzatua. Zabala. Eskuinka da indartsua berriz ere, Markinarrak. Olaranen errebotea, Erkia sartuko da jokoan. Bien tartera. Ongi Etxeto. Nikolas. Barrura egin du dio Zabala, Erki bien tartera, baina heldu egin da Olaran. Zabala, eskumaz. Erki. Ezker orman sartzerako. Erki Etxeto luze jarritakoa, errebotea, errebesez eta Barrura, eta tanto! Arrisku ondia dauka hor, Ispastertarrak, errebotea zaio, ikaragarria da, maizua da. Eta hemen Etxekoren bila joan da, aurrean jagia eginarazirik, eta lortu du helburua. Bai, ez da beran erreboteik onena izen, baina horren beti sartu imerzeten da, ez? Ez da Etxetontzako ez da pelota oso gatsa izen, baina, bueno, ezker hormie joten da pelotik beti dauk arrisku bat, ez? Ez dakizu euneko zelan urtengo dan, eta ezin izen dauk sartu. Ama bina! Sartzeko agindu dio. Etxeto Golarani. Nikolas Etxeto. Errebotea. Olaran atzera txitsakaren bila. Ez du behar bezala neurtu. Errebote luzea Erkiagarentzat. Ordu beste aukera bat, baina kanpora joan zaio. Haze aukera utxegin duen orain honetan Jan Olaranek. Garbia baino garbiagoa zuen, bera oso aurrean zegoelako batetik,
Eta bestetik ikusi duelako, aurkariak urrun zeudela. Eta aritz zuzenien barrure jundala. Aritzek izan, kanporena zeltzen, barrure, konfunditzen. Begira. Eta hor ikusi du, Olaranek, argi asko ikusi du, baina kanpora joan zaio, 4 metroren okerrarekin gainera. Oso biparet altuek urte hotze, eta igual ez da ondo gatu izango, ze peloti oso behien hartu dau, eta hori be izilik azalpen aizeti, ez? Oso behien hartu dau, eta horre pelota gatxau bedie gelditzeko, gora ekarri biozu pelotie, eta gora ekarte horretan ondo gatu espadau, gero perfezioie askoz begatxau da, eta oso altu urte hotze, eta kanpora junda. 13 eta 12. Oso ongi gurutzat luzegia. Bai. Zazpiko arrastoaren gainean edo atzerago izan dela adierazi dute. Epaileek, pasamarra. Zaintzen bihar duenak. Eta orain Olaran saiatuko da sartzen. Presioa aritzentzat. Ongi gurutzatua. Agitzongi. Barrura. Eutsi Nikolasek. Erkiaga sartu da. Ongi Nikolas. Arro. Atzera Olaranek. Zabala. Sartzeko agindu dio, ez du ukitu Olaranek, errebotean aukera izan du Etxetok eta jaso, Erkiaga. Zeiterditik atzera errebesez, zeutsi Etxetok. Errebotea Janek, barrura goxo. Eramatera joan da. Zazpiterditik, aze tantoa egin duen Jon Zabalak. Ikaragarria izan da. Benetan bikaina, aukera garbia zuen, baina ez da gobeto egiterik, Ez, Olaranek ikusi hau reboti suabe bota dau, aritzek airera eskutie ebitetik nahi ban bai alabai, baina Zabalatzetik aurrera oso ondo junda, eta hor asko guzteteako jugadie botatie, Zabalera be botaten badaki, eta oso ondo bota dau. Primeran egindakoa izan da, zoragarri. Gainera engaina egin dauz, Olaran zuzenien Zabalera urten dau. Olaran badaki Zabalera botaten bebaki zela, eta lehenengo pausue Zabalera emondau da, barrue bakarrik la dau. Gora joan zaio Nikolas Etxetori. 15 eta 12 lehendabiziko jokoa Erkiaga eta Zabalarentzat izan da. Esan dizuegun moduan, joko hau urdin, baina oraindik partida luzea geratzen da, baina aurretik esan dizuegun moduan, gaur urdinek irabaziko balute, ja, final erdietarako pasaportea Patrikan izango lukete. Eta Olaranek eta Etxetok gaur galduta ere, urrengo jardunaldian, beren esko izango lukete. Irabazizkero, han irabazten duena, izango litzateke gaur urdinek irabazirik, jardunaldi honi beste partida bat geratuko litzaioke, kasu horretan bi galtzaileen artekoa litzateke, lehen jardunaldian galtzaileak Parandika eta Lekeirika izan ziren, eta gaur Olaranek eta Etxetok galduko balute, ura hile edo biziko izango litzateke. Bai, final laurden bat izango da moduen, ez? Aritz eta Zabala ja lehenengo zailkatuko ziren, eta beste bizen artien hilo biziko partidu goben. Olaz Foruria, nor duzu ondoan? Xavier, Erik Irastortza handia daukat ondoan. Gabón, Erik, buenas noches. Gabón. ¿Qué tal estamos? Muy bien. Hace mucho que no te veíamos por los frontones. ¿Qué tal? Ya sabemos que te has operado de la cadera. ¿Qué tal va ese proceso? Muy bien. Me operaron hace 3 meses ahora y bueno, la recuperación va muy bien. Estoy ensayando ya, llevo 2 semanas y espero que dentro de 2 meses pueda competir.
O sea, que con la intención de volver y a tope, además. Sí, la verdad que cuando me hice la primera carrera volví a jugar en Hondarribia y me sentí súper bien. Entonces, bueno, al final tenía que hacer la otra y hice la otra y ahora quiero hacer un año más y a ver lo que pasa. He sabido que tu objetivo es estar en ese torneo que se jugará en abril, creo, en Iparralde, ¿no? Sí, exacto. Yo tengo 2 meses para prepararme y agarrar ritmo también y espero que en abril ya estaré listo para jugar ese torneo. Sí. ¿Ha sido duro este proceso? Sí, fue 3 años súper intenso porque jugar con el dolor es muy desagradable. Entonces pasar por esas cirugías también fue bastante duro, pero bueno, yo tengo fe, tengo mental que ya volveré, igual no a mi nivel de 20 años, pero bueno, a mi nivel que estaba antes. Bueno, Eric, estamos viendo un auténtico partidazo. No sé si tú estarás a favor de los de Iparralde o tienes el corazón ahí dividido. Bueno, a favor, no sé, yo me llevo muy bien con Aritz Cerquera también, entonces jugamos muchos años en Miami, pero bueno, vemos un buen partido y es verdad que también ver un frontón así lleno con gente me alegra mucho y siempre cuando hay pelota estoy muy contento de verlo. Oso ondo, eskerrik asko, Eric. Nos vemos en los frontones muy pronto. Mila esker, Gabon. Erik Irastortza. Lapurtarra atzelari handia. Felix Espillaren ondoren, Irastortza eta López besten gainetik ibili izan dira hainbat urtez eta Erikek, aldakak pilotarako edozein espezialitatetarako ere oso garrantzitsua funtsezkoak dira eta gainera honek daukan karrozeriarekin Antton zer esanik ez. Asko behartuko ditu aldakak, lehendabiziko ebakuntzaren ondoren aldaka bat aldatu zioten eta bikain asko jokatzen ikusi genuen gainera, haze partida jokatu zuten, gogoangarria izan zen eta gogoan dugu oraindik ere, 2020 urtean Hondarribiko torneoaren finalean zer nolako erakustaldia egin zuten eta zer nolako ikuskizuna eman ziguten eta hura Goikoetxeak eta Irastortzak irabazi zuten eta orain bigarren aldaka ere operaturik berriz ere itzultzeko ametsarekin, Antton. Bai, oso ondo salduzu, ez? Azkenien Erikek ixe 2 metro daukez, pisu handixe eta datzelari dominatzaile bat izen da, eta bai, kantxan asko mobidu behar izen da pelotari bat izen da, orduan asko sufridu dau, urte askotan jokatu dau gainera, Ameriketan urte asko egunero jokatzen, eta asko sufridu da bene pelotari bat izen da, eta bai, lehen egonaz berakin berbetan, ez, da hoxe nahi bala berak, ez, kantxetara buelta un miniparik, ez, azkenengo 2 urte honetan aldaka batetik operaute egonarren, ikuste jakon, ez, pizkat joka moduen, ez eguela gustora, eta lehen ezausten zaietan zentzazio zoragarri zeukezela, eta ber, egizedan, eta birileko txapelketa horretan ikusten bau, ni pensot pelotiek iraziko dela. Alaxe da bai, eta medikuntzak sekulako hobekuntzak izan ditu, azkeneko hamarkadetan, baina aldakako ebakuntza horietan ere aurrerapenak, nabarmenak, begien bistakoak dira. Kepa Peñagarikano pilotari hoia pentatlonean dabil orain herrikiroletan, eta seguru hor pelota baino gehiago sufritzen dagoela aldakiek. Pentsa, harria sotzen, harri tiraka, gizaproban, aizkoran, lastergaz, pentsa zer nolako behartuak emango zaizkionan aldakari, eta ura ere, ez da, armazoi txikiko mutila, Kepa Peñagarikano ere, eta ura ere, horrari da, primeran, eta Erik Irastortza, bigarrena, jarririk berria, eta hau ere, kantxetara itzultzeko ametsarekin, eta horretarako lanean. Bigarren jokoan, bana doaz, horatu lehen da bizikoa, Erkiagak eta Zabalak irabazi dutela, lan erdiak bitarte atzetik joan dira, baina azkenean beraientzat izan da lehen seta. Olaranen sakea. Bai, eta oin gorrizek pelota barri xata da, bez? Lehen
ezagune. Pelotilla bizitxuin da eta Aritz asko begitza sartzen jokuen, Zabala berabe atzera erretza gueltzezan, eskumiaz benbin asko itzen ikusi gu, eta barrido pelota barri bat, pelote ora jokatu, ja Zabala kantzuten dan, bintzet jokue aldatu. Eta honei emonin bizako. Bai, honekin errebotera hiltzeko. Hemen heldu da, Jon Zabala. Bueno, heldu ez da egin, haitzetok sartu egin dago, baina. Sartu egin du, baina oso behartuta besoa luzatzeko lekuri gabe geratu da hemen Nikolas Etxeto, begira, hortxe guzue. Sorbaldarekin jodu errebotea eta ezertarako aukerari gabe geratu da Aeztarra. Txokoan, baina txapara. Eta gaur Olaranek ez du orain arte erakutsi zer nolako artea eta trebezia daukan errematean. Eta oingoen be, larrei arrizkeu dago, Aritz lehenengo Zabalera fundata, txokodana libre euki dago. Txapa gainen 2 metrora jota be, Zabala bintzetezan helduko eta Aritz bestot pentsetan, baina asko arrizkeu dago eta txapara jugako. Zabala bitxuzlako atzien egon da. Aurrelari entzatuetan alde handia dago, orain txe asmatu du, Olaranek eginak 7 ditu, galduak 5. Erkiagak berriz eginak 8 eta galdutako bakarra. Atzelarietan, Etxetok eginik ez 2 galdutako, Zabalak 3 egin ditu eta 6 galdu. Eta lehenko pelotie motele gise bitxain du jaku eta beste bat. Atata doi ez. Ura mugitzeko pilotaka da bakoitzean indarrustu beharra zegoen. Bai, gainera, ez da erretza gorri zendako pelote aukeratzi ez, bai, pelota baju hauek omeni jakue. Aritzei joko eskanpolaga, batez berreboti eta kentzeko, baina bestalde Zabalak inder gehiago Etxeto baino. Domina haute jokatzeko arrisku ebe badaukie. Gora joan zaio Etxetori, ematera joan da ez dio errematerako xantzak arbirik utzi nahi izan. Erkiagari eta gora, hau eta bi. C'est mal joué. Allez, Dion, pardon. Putain, c'est pas possible. Allez. Bera. Eta hau ere txapapera. Ez da oiko Jan Olaran. Ez, eta gainera, apartiko moduen bota hau, ez da Fedeki txikin lez bota hau, ez da hau. Ja, gantzen bazaz. Lehen bi bota itxu barru eta derrigor Zabalera bota bihot moduen, ez dakite. Ez da... Venga, beste bat. Oso goitxik bota da, ez dakit. Ez da kantxan eroso ikusten. Ez da bi bat ere eroso. Burumakurrantxean gainera, bai. Ongi gurutzatutako sakea. Atzera Etxeto. Orain honetan, zondi egin du. Jon Zabalak pilota garbia zuen. Baina guztaia jo eta kanporako bidea hartu du pilota. 3 eta 5. Eta oin urdinen pelota bardina eta barrido. Hor da Zabala, atzera oraingoan. Venga, ve, ça part pas, j'ai pas de gaz. Allez, on pousse. Eutsi. Etxetok ez. Olaranek. Puta madre, ya. Hemen hanka otxon bixamarakin etorri da. Markina esemingo atzelaria Zabalerantz. Hori saskian izan ere ez du asmatu hemen txauzu errepikaturik. Bai, eta pelotan nahiko erretz bi galdutxu bata bestean atzetik.
2-2 irabazten jundie, partidue bideratzen azteko aukerakin, eta gainera, Olaran da Etxeton kontra, tarte bat hartzea importantia, honek ez die errendiduko, horrek amaiera arte segiduko dabe, eta bazpadan jokoz kanpo laetioa, baina beran erregalo bikin, partidu ezartitu garrido. Bueno, baina hau Etxeko gutsegina izan da, aurretik segitzen dute bigarren joko honetan Bizkaitarrek, 6-4. Aire! Aire! Goi-goiko losan joa. Barrun! Erkiagaren ormadikoa ikusgarria benetan. Zabalak lehenengo bi izatzek, gero barrun, baina aritzek lehenengora. Bi izaztezu, bi. Dotorea izan da. Egira, hemen Etxetoren errebeskada luzea. Oso zabalean zen pilota hori, kontrakantxan zituen oinak Ispastertarrak Dotore egindako errematea. Aire! Sino aire! Vale! Tout ce qu'il faut. Barrun, Erra benetan. Barrun. Entzun dugu. Zabalak Erkiagari emandako agindua eta oraingoan agindu bakarra eta zintzo betea beira. Aurrean jaki handia eginarazi eta buruz gain pasatu du Etxeto 8-4 urdinak aurretik aurrera olatz. Xavier, publikoan gonbidatu oso berezi bat aurkitu dugu, Iñaki Artola zuzen ere. Iñaki, Gabon. Opa, Gabon. Bueno, Gernikara ere iritsi zara. Bai, nahi esan lukoa da, ez da? Oain momentuko pelotarik hobenak hemen Euskal Herrin ikusteko aukera, eta baneukan gogoa, gaurko eune libratu deu, 2 laun etorri geha, eta oso guztu egizan. Zesta punta salea zara? Bai, egizan, modalidade dena gustatzen daizkit, ez dut gehiegi segi izan orain arte, egie esan behar bada, baina, bakit itzuliko naizela, ze, impresio handie aizaitiken da, egi esan, aizait gustatzen. Zer iruditzen partidu hau? Ez dakit, zertaino ona edo txarra dijoan esateko bezain beste ez dakit egi esan, ez da puntaz, baina, ikustea, Erkiagata igual konfiantza gehiokin aidiela, eta, momentu mentza beak ikustetut, ez da hor konfiantza gehixokin. Iñaki, hemen egon da nahi eta ezean binakako txapelketari buruz galdetu behar dizut, azestu ditugun gauzak. Bai, gu ikusle ontzako, kasu honetan, ondo ez da, bai goran da, bai beran, leia handie dau, nik uste gaina oaingo formatu hau hortako pentsatu edaula, eta oso ondo atzea da ez da, eta, oain oso partidu importantek, politiek ikusteko, eta pentsatze jendea gozatzen nahikoa da. Zure enpresari dagokionez, batez ere Laso eta Emaz oso indartsu ikusten ari gara, ez da? Bai, egi esan, txapelketa aurretik igual etzien favoritoik haundinetakok, naiz eta, posibilidadea ikuste genuen, ondo ibiltzeko, nik behintzat, baina sorpresa ide izaten, ematen nahi dien maila, bike oso ondo eta favoritotako batzuk dudai gabe, bai. Eskerrik asko gurekin izatea gaitik, Iñaki, gozatzen utziko dizugu, mila esker eta horrengora arte. Bale, ez horretik. Eskerrik asko. Iñaki Artola, Gernikako jaialai pilotalekura etorririk. Zesta punta sortzen ari den ikusminaren adierazle. Iñakako txapelketa eskuzkoa aipatu dugu eta esan dezagun gaur Tolosako Beotibarren txapeldunak nagusitu direla. Elezkano eta Zabaleta 22 eta 9 gailendu zaizkie. Peñari eta Albitxuri eta 4 bikote 8 punturekin eta Peñak eta Albitxuk oso
dinamika txarra daramate, emaitzei erreparatuta dudarik ez dago, baina jokoari dagokionez ere bai, eta datorren ostiralean Idiazabalen, Altuna eta Martijaren aurka jokatu behar. Haze saltsa-maltsa dagoen. Eta hemen orain Nikolas Etxeto guzgarbia egin du, ez daba ohikoa. Ez, kantxa erdi-zen, atzetik aurrera gaina, pelotara ondo junde, da Olaran epestote trabairik egin, utzan dize eta lehen ezagun ez. Olaran apatiko esan maherriko zego, eta oin Etxeto bera bai, eta pizkat desesperetan azitxete dauzan itxuri hartze jaku. Aire. Lehen, Sino. Mucho. Libre, libre. Barrur. Barrura. Bishop. Bota, barrun, kendu barrun. Aide. Ordo Olaran, Etxetik buruz gain pasa eta tanto. Ez dio heltzeko demorarik eman Jon Zabalari. Txoku ezaintzera junda zoruan pareta, ero atzera tortuko denporarik ez dut egon. Olaran egondo ikusi dagoen guen. Olaranen sakea. Ormabikoa kanpora. Neurri egokian zuen. Pilota hori Ispastertarrak 10 egindako ditu eta galdutakoak oso gutxi, hau bigarrena izan du. Ongi gurutzatua. Ça sort. Laisse à gauche, dedans. Ongi Zabala. Aide. Azpitik. Libre, Bishop. Barrur. Barrura. T'as la place, tranquille, t'as la place. Allez, c'est. Sinon? Ez zuen erraza. Ez zuen erraza aurrean bote egin eta horrek ezkerro ona ere traban eta txarto sartuteko pelotiez. Ondo urtengotzen Olaranei, izan iote, boizino eskatu iote gainera. Egize da, bera pelota hori sartzeko gai badala, baina asko arriskau dago eta ez dut ondo urten. Mucho. Ongi pumpa laster Zabala. Etxeto. Moz geratutakoa eraman Biladoa Erkiaga sartu eta Ormabikoa Dotore. Ikusi du Olaran lurrean zela eta ura antzetzan bitartean lasterka abiatu da aurreko Ormarantz aire sartzerik ez du izan eta hor bat ere indarri gabe doan pilota kontrolatzea ere ez da hain erraza, baina Dotore moldatu da eta gero dena alde zuela Ormabikoa arrisku hondirik hartu gabe eta Ispastertarrak egin duen 12. Bai, ez, perfecto indago, ez. Ikusi da benin Olaranei lurrera gota bala rebote duteko, zuzenio junda aurrera. Esazune ez da lortu airera altzie, baina, bueno, bote korrido sartzeko aukera honek dau, horre pelotan nahiko gatxak izeten diez. Peloti astiro datorrenien, mugitzeko aukera izauk, ez. Ainderraz datorrenien, segitzen hartu zu, da sartzeko gai izena da, oso ondo ametxu da. 12 erditik Zabala eskumaz. Jan Olaran. Atzera. Eutsi Jonek. Eta orain honetan berriz atzelariak nahi duena esan dio. Nahi badu sarradi eta bestela hemen nago. Baina ez dute gaur beren ezaugarri nagusia den sendotasuna eta pilotari izate hori espero zen mailan erakutsi orain arte. Olaranek eta Etxetok. Ez, eta batez, pelota asko galtzen. Bikote oso seguru da,
aurreko aztien bardin izan duen Xabi eta Leka etxik, baina honek sartzen azitxe, ondiok seguro hobedi eta fizikoki ondiok hobeto da, baina gaur ez dauki egune eta nahiko erregaloitzen dabiz. Beste bat. Hau atzelaria dentzat ezan zen. Nahikoa denbora izan du hor. Etxetok aurrera jotzeko. Olaranek bera peor pelota asko sartzen dago. Atzelari zailan txarrak enduz, atzelari askotan igual ez da heltzen mot gatze jako. Aire sartzeko moben nahi euki dau, baina ez dauen ez konfiantziaz, fallo egitxe berretzau da. Txokoan, zoragarri pausatua, hau gai, hau Olaran da. Baina gero behira, lasterka etortzen da eta presaka da bil, ez? Bere buruari arnasarik ematen. Hori askotan eitzen dago, ez? Komentotena, eurek fizikoki danen gainetik dauzela sentitzen dabe, badakixe fizikoki ez dauela inor euren pare, eta askotan erritmu ezartzeko partidu bai, pizkat, erratxi hartzeko edo bai eitzen dago, askotan eitzen dago. Baina 13 eta 7 zoazela horrek logika badu, baina gauzak hain oker doazenean, eta zeure jokorik, eta zeure izaerarik aurkitu ezin duzunean, eta behar bada, arnasa pixka bat ematea komeni da bere buruari, ez? Bai, eta bi bider pentsau gauzak ez, baina, bueno, beran izaeri hori bada, ez, askotan. Gainera, logika geixauk igual partidua ziren, ez, geixa kantau, oin, 13 eta 7 baino, baina, bueno, zozer diferenti itxarren. Beno, 14 eta 7 aurretik dira. Erkiaga eta Zabala. Hori, ispastertarrak galdua izan da. 8 eta 14. Ez dugu gaur aurreko bi jardunaldietako joko gozagarririk izan, ez espero genuen neurria meintzat. Baina tira gauza batzuk argitzen badoaz. Gaurko hau urdinek eskuan dutela dirudi. Eta horrekin final erdietako bikote bat izango genuke. Eta bestetik, multzo honetan, amultzo honetan, bi bikote galtzaileen artekoak erabakiko luke afera. Final laurdenetako partida klasiko baten parekoa izango da. Irabazten dutenak final erdietara eta galtzaileak etxera. Eta halaxe gertatu da. Hori ere ezin izan du saskien errenditu aetzeko atzelariak. 15 eta 8 lehendabiziko jokoan estutu behintzat egin dituzte, eta jokoaren erdira arte aurretik ere joan dira gorriak, gero ure irabazterik ez dute izan, eta bigarren honetan oso kaskar ikusi ditugu Antion. Bai, nik bezatu orokorrien nahiko floko, ez? Lehenengo zeta zieran Zabalak itxu 3-4 gutz nahiko handi, aurreko aztien moduen, baina gero asentau da, partiduen sartu da, eta ezer handirik egin barik, buelta motzi lehenengo zetai, eta biharrezetan nahiko eroso irazi dabe. Hor duzue oso kopeta beltzarekin Nikolas Etxeto irribarre errazekoa da, baina ez zaie barrualde alairik geratu Olarani eta Etxetori gaurko hau galdurik. Ez dute beren jokorik erakutsi, gehiegi galdu dute, ikote sendoa da berez, oso sendoa, egonkorra, baina gaur ezaugarri hori ere falta izan dute, eta Olaranen artea ere ez dugu gaur espero zen neurrikoa izan. 9 egin eta 8 galdu Olaranek, 13 egin eta 3 galdu Erkiagak. Eta, Erkiaga da gaur egungo izarre nagusia, zesta puntan, eta orain arte txapelketan mailarik handiena erakusten ari dena ere bai. Bai, duda barik, ez? Ja semifinaletarako pasi lortu dabe. Aurreko asteleheneko Diegon partidu oso ona izan, baina nik ez dut aritzek erakutzia bera mai, ez? Lehenengo partiduen barandikak eta lekerikak limiter arte eruben, ikusi gendun, 3. zeteko 3. tantuen pelotilak eta ikusi gendun, errementauteuen, baina landa guzti be, 3. set hori tanto zoragarri egin da irabazti lortu ban,
eta gaur ikusi dugu, ez? 13 tanto indutxu, 3 pelota bakarrik galdutxu, eta Zabalai batez be tranquilidade asko mototzela ikuste jako, ez? Zabala oso pelotari indartzu, oso gartzu da, eta Aritzek dauken pausa horrekin, emoten dau kombinazio hona itzen dabela, eta ja semifinaletan sartute, ez dut uste beste multzoko bikotiek euren kontra jokatzen nahiko da benik. 300erako pilotak da gutxi batzuen faltan geratu dira, 296 azkenean 52 minutu besterik ez du iraun partida honek, eta bi joko eta huts aurrekoa baino askoz ere garaipen erosoagoa eta garbiagoa eskuratu dute. Erkiagak eta Zabalak, eta beraz amultzoan sailkatu bakarrik ez, gainera lehen postuan sailkatzea lortu dute, eta horrek esan nahi du, B multzoko bigarren sailkatuaren aurka jokatuko dutela finalerdietan. Eta Olaz Foruriak dagoeneko protagonistaren bat badu ondoan. Bai, badauzkat hemen ondondoan gaurko irabazleak Aritz eta Jon, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, Aritz, bitik bi, zer gehiago eskatu daiteke? Bai, gainera hasian ikusi genuen taldi ez genuen pentsetan olako ondo jokatzi partiduek. Gaur igule egise da eurek igule erritmo falti edo somatu dela, baina guk eure partidu egin dugu eta oso ondo urten dozku. Joan aurrekoan esan zen igun duzun guztia eman duzula, barkatu. Gaurkoan ere bai, akaz txikitxo batzuk falta zitzaizkizula zuzentzeko, gaurkoan zuzendu dituzu, ezta? Gero errotzena faiautxuaz, baina, Filipinas esaten, cuando difícil fácil da, cuando fácil difícil. Gaur hasi jok, baina, ia semifinalako horretxe beharrel dauzen. Baina gustora, ezta? Resultagoaz bai, okuaz, baina, posik. Aritz, zukudan ere esaten zen egun guztia irabaziarren batzuetan gozatzea falta zaizula, gaurkoan ez dakitu gozatu duzun? Gaur ez dugu holan igul askorik errematetako aukerarik euki, eta igulatzien egon dize akatzak, etxetok igul ez duki bere egunik onena, eta hoxe ataka dugu atzien, eta gaur beste planteamentu batea zatorri gara. Jon, behar bada euren estrategia ez dakite, zuri kargatzea zen atzean, baina, Euren intentzioa normala, Aritz aurren eukitxo, neuri gota biztie pelotak, baina, alegin duna eusten, da gero bat domineti lortu, eta apur bat etxetoi, da, partidu ondo urten dugu, da, posik. Eta helburua eskuratuta, lehenengo finalerdistak esango dugu zarete. Bai, helburu izan, oso gatsa izen da, oine bigarren zailkatzen danan aurke eukiko dugu, teorizan berri hona izeten da hori, baina, beste taldien behiru bikoti di oso gogorrak, así que gatxe eukiko du finalerdia bai. Eskerrik asko bikote, eta orain deskantzatu finalerdietan ikusiko gara, zoriona berriz ere, Gabon. Gabon. Bitik bi irabazita finalerdietarako sailkapena jada ziurtatua dute. Erkiagak eta Zabalak bere buruaren lana oso modu bitxian deskribatu du, difícil, fácil, fácil, difícil. Bai, ez, inoz paseten da gainera, ez, pelotak gatxena sartu eta gero urrengo peloti eskuen faiau. Baina, hoxe dauke pelotiek, ez, lehen ezagune. Hemen abiadura handixen ibiltzen da pelotie, eta batzutan harindatorren peloti sartzi erretzago izeten da, astiro datorna baino, eta horreko ondo resumitzen da hori. Eta galtzaileak ere uste du tondoan dituela. Bai, ondo euskat eta aurpegiak beste batzu dira, Gabon, Niko, Gabon, Jan. Gabon. Nico, no ha podido ser. Partido malo, no hay nada más que decir. No hemos entrado bien en el partido, no hemos jugado bien, parecíamos como si no teníamos nada. Vamos a ganar el último partido y eso para calificarse y vamos a creer en eso. Eso es, así hay que pensar. Jan, ¿os ha faltado quizá un poquito de ritmo? Sí, la verdad es que en el primer set no había mucho ritmo y a nosotros para jugar y calentar tenemos que correr mucho, que pelotear mucho. No hemos conseguido meter ritmo para molestar a Aritz y Jon, y después el partido fue complicado, fue casi un desastre y hemos intentado hasta el final, pero no suficiente. Nico, lo has dicho tú, queda otra bala, queda otro partido y todavía muchas oportunidades de clasificaros. Sí, no estamos eliminados.
siempre hay una ocasión para clasificarse, vamos a jugar por eso, a entrenarse por eso y a volver más fuerte que hoy, seguro. Jan, tú nos dijiste que venías a por todas, ¿sigues viniendo a por todas? Sí, como siempre, pues vamos a tener el fondo en contra, contra Xavi y Unai, pero vamos a intentar de ganar el partido. Ganar un mínimo un set para salir para la pequeña puerta, pero con un set. Y no, pues peor que hoy no podemos hacer, pues vamos a llegar al 21 con muchas ganas. Bueno, autocrítica ya habéis hecho. Es que ricasco, chicos, ahora a descansar, nos vemos en unas semanas. Gabon. Gabon. Gaur ez dute beren jokorik erakutsi ez, eta bueno, burumakur, autokritiko, baina oraindik ere bizirik, eta bikote arriskutsua da, gaur erakutsi dutena baino askoz ere maila handiagoa daukate, eta bai, ikusleak ez dituzte alde izango, noski Gernikan izanik eta Gernikako bikote baten kontra jokatuko dute, Barandika eta Lekerikaren kontra, baina tira horrelako egoerei aurre egiteko ohitura ere badaukate, eta hori ez da aitzakia izango. Eta hurrengoa, hil edo bizikoa izango da bi bikote horientzat. Beno, jaun Andreok, zesta puntaz gozatzen ari gara. Azken asteotan, zesta saskia ezinbesteko osagaia, eta hori ez da denda txinatarretan erosten, hori ofizio aspaldiko ofizio batek damaigun artesaulana da, baina artisauak ere gero eta gutxiago daude, eta hori ere berraktibatu beharrekoa da, eta ofizio horren berri, lan horren berri, arte horren berri, Jokin Arberen bitartez jakingo dugu. Atzeko partidu punzan. Hasi orduko, egin duen Imanol da bitxo berba, zelan jokatu bizan, eta Diego elimineti esan estrategizetako bat, Imanolek domineti eta nik amaitzia. Eta ez gendu lortu. Egin oso partidu gatsa zala papelan gainien, Diego getxien jokatze ban, eta danok ezagutzegu zelako magiku edan, ez? Increíble. Zazpitik aurrera hartzen ban bakotxien, asko errematago zen, eta batez be asko asertago. Eta guztiot, eurek nabarmendu inziela fizikoki, eta guk bez gendun gure bertzin horik honen erakutzi. Bizkat azarra maitxu neban, eure burua, ze guztiot Imanol da bizo badak igule hobeto jokatzen. Baina, zorizonak emon eureri. Eta gure partetik, ez dugu galdu, ikesi baino. Eta hain hemen gatoz, mutrikure, pelotarisek azkenien, beran inguruen lantalde eta ekipa handi bat euki berri zeten dugu. Eta zelan ez, zesteru ez, bedorrek eitxe oskuz, gure armak, gure eskopetak, gure zestak, eta niri guztetat zestu eukitzie uneko berreunien, ez? Apa, Julián, arbe! Apa, Julián! Egunon, ondo gabiz? Zelan, zesta berriz zela? Ia. Aproben bihot ondino. Azkenengo ajuste batzuk enbitxuaz. Piskat espailu biakazea, Altzuko ikustxe ero? Bai. Izan azarre, noberan buruaz, baina, Bai, zure ribaldak ebor da biz, deika. Zestu egia noizkota. Are, atzeratu, Atzeratu. Bai. Xisteraren uztaia eta saietx zumitzak egiteko gaztainondoa erabiltzen da. Neguko hilbeeran ebakiak. Saskiak eskuz egiten dituzte. 26 bat ordu behar izaten ditu artisauak saskia bukatzeko.
eta horietatik 10 minutu baino ez dira izaten makinaz lagunduta. Saskia josteko zumea erabiltzen da, eta material hauen beharra ere izaten du eskulangileak. Larrua, orratzak, haria eta argizaria. Hau zuzentzeko, hau enbiar da lehenengo enbiar da rebajatu pixkat, eta gero enbiar da arraskan urberutan, eduki denpora baten, eta gero toke batzuk eman, da gero sargentuak inda palo zuzenakin, eta lagat, eta gelditzen da, zuzen. Urrengo prozesu da, hau rebajatzia. Hone itxesako gero asatu pixkat iso, eta takuo kolokatu. Alambria kolokatzeko, moldi etxeko, eta gero aztena saiatzakin. Saiatzak honek dira, 13. Desberdina, erdiko esatena zuzena, eta gero pixkat, honek ere urberotan etxen dut. Batein alda, sartu urberotan, ikusten dut pixkat, eta gero toke batzuk eman da zuzen dut. Eta, bueno, gero, hau zestia montauta gero puntia, ontsa etxen dagoena, puntia tekitzen da, lehenengo hemendikan arutz, 3 bat mimbre, eta gero ja hemendikan ja aurrea bukatu arte, gero atzian sartzen dira hemen zulotan saiatzak, lehenengo neurrian jarri behar da, eta gero sartzen dira honek hemen zulotan, eta azten da tekitzen hemendik, ja bukatu arte. Eta azken lana, guantia. Hortxe, aztaulak apuntu dute. Kurbaturak eta... Orduz. Oso importanti izaten da, bai, bakoitzana? Bai, horre taula markia oso importantia. Bai. Angulu importantia, gero, aparte, luzeria eta fondu bat ere, bai, baina dana, osea, danen konjunto bat. Bueno, zuria, 72. Gero, atzela izinak eta honek eta normalian, atzela izinak egutzen dugu zeitxerdi txikixak, 7, hau 8koa. 8 bitxartien. Horrek bitxik gora bera, 3 laura, eta atzela izenak, profesionalak, 6 txerditxik, 8 bitxartian, haundi bitxak baldin bada 8 txerdi ere bai, goiko lau hortxe boltan nire, lau terdi asko jotarek. Baina, bueno, aurrien azkenine, zesto motzak erabiltzen diez, ze hori, jokue bizkorra izaten da, eta tantu amaitzera joten dugu. Eta atzien, nagusitzen da palanki, horregaitxik, zestuek izaten die, luzi hauek, peloti atzeratzeko. Zestu honek dakana, zure zestu dakana da, kristun salidia. Hemen daga, fondu ikustezu oso atzian aztezako. Zure zestia bihuntasun ematia aruei arraza da. Fondu oso atzian azten da. Beste batzuna izaten dugu fondu aurretik orduen ze pasatzen da. Fondu beak, hemen fondu eukitziak etxen dio gogortu aru behai. Pero azkenian dana tekitzen anian da. Orduen zuria da, zuri puntua flexibilia ematia oso erraza da, zure modelo honi. Jokuan gero batzuna izaten dugu fonduko isuki gelditzeko peloti hobetu. Baina, azken finean da, fondo gitxio etxen bezu, gero enbiar dezu, arugai eman behar dezu kurba pixka gehiago puntan kompensatzeko. Hemen fondo gehiokin baldin bat hor, etxen da pixkat irikixo, angulu da. Nik egiz izan, peloti gelditzeko problema handirik ez dut egizeko. Zuri ez dizut aldaketekin, guantia bakarrik lehengotik bigarrenea bai, moztu binizuna zestia. Baina gero, guantien arrazu dukizu, beste zestia berdin dakazu. Hasiera batetin bigarrenein izun bezala, berdin. Ez dizu aldaketa bat egin. Bai, nik bauket esperantzi, Julian, Oin, jaialai Winter Seriesekin, da, bueno, zestu Euskal Herriire etorri da, eta pelotarixok gaztiek urtengo daden moduen, zestagile urtetzia. Zuni baino lehenu erretiroko zea. Bai, seguru behit. Pelotan egoten da botoitxu bat, reset esaten da bena. Eta nik uste hori Ameriketan ibili gazen pelotarizok oso ondo dakigule ez. Azkenin hemen pelotie buelta asko moten dauz, hau aurrera doie, eta hau hasi baino besterik ez da egin. Bizotza bero bai, baina buru hotz mantendu bida eta nik uste ondio guri ondo itxemagu aukera dute guzela. Hortxe ikusi duzue Jokin Arbek bere zestagileari, Julian Ulaziari egin dion azken bizita, eta zestaren inguruan gauza asko ezagutzeko aukera ere izan dugu nor hobeto hemen, bera protagonista, baino prozesu guzti hau azaltzeko. Jokin Arbe, Gabon. Opa, Gabon. Azken bizita hori ikusi dugu. Ez dakit dagoeneko Saskiari azken ukitu horreak eman dizkiozun?
Bai, azken ukitu ekemon, eta ja teste hau dugu bai, eta bueno, topera ja. Zenbat urte daramatzazu Julianengana jotzen? Txarto espanabil, 7-8 bat urte dauneko bai. Eta ez dakite zenbat zesta erabiltzen dituzu urtean gutxi gora bera, eta zenbat balio dute zestira 5 euroko goza? Bai, bueno, hau azkenien artizautza bada, ez? Orduen balixue igon eitzen da azkenien eskulan bat da, eta guk ordaintzu eguz gutxi gora bera, 400-500 euro bitxartian. Hanek adibidez, 450 euro. Eta, bai, kontzikoen igerriarren, profesionaletan gabizenok, gutxi gora bera, 4-5, ondo junde apurtu barik, biherri zeten duguz, bai. Noizbait ez dakite gertatu zaizun zesta apurtu eta partida bertan bera gelditu behar izatea? Bertan bera gelditzu, ez, ze normalien bi ekartze guz, eskerrak. Ordezko, eskerrak, bai. Baina, azte bardinen 3 apurtu bai, Ameriketan, eta bai, azkenien egurre da, eta eguraldixek asko ere itzen dugu. Orduan, istripu txiki batzuk egoten dira, bai. Ez dakite hor ikusi dugu, aurrelariek mota bateko zestak dituztela, atzelariek bestelakoak, nolakoa da zure zesta, ze zaugarri nagusi ditu? Egu alturaz txikisenaz, orduen beste aurrelari baino sentimetro bat txikixau erabiltzen dut, takotik puntuara luzeran. Eta bai, aparte nire jokue oso bizkorra da, aurrien errematatzi guztau itxegate gainera, orduen normala baino apurtxu bat txikitxu hau da. Ez dakite inoiz gertatu zaizun zesta batekin gustura ez geratzea? Bai, azkenien da bezuan luzapen bat, ez? Orduen zure gorputzeko atal bat gehiago moduen hartzozu, eta disgustora egon zeinke horrekin. Orduen bai, pasau izen jate hartu barri eta, ostra, zer da hau, ez? Baina, entrenamentu hon batzukin beti moldatzeza. Julianek esan diguzuek puntistok batzutan aitzakiak ere izaten dituzuela edo asmatzen dituzuela zuen zestari prioritatea edo lehentasuna emateko, ez dakite besoko minak eta horrelakoak, ez dakite hortik anekdotaren bat badaukazuzuk. Entzun dekuek hainbeste, Baina, bai, azkenien bera bakarrik ibiltzen da, lan pilo bat eitzen dau, eta askotan ibiltzen da, abastu emonezin gezaten dana gazteleraz, ez? Baina, anekdotari nire eukez, bastante realisti izatenaz, azkenin pertsona bakoitzan lana errespetauen bidea bai, saiatzenaz aurretik esaten, batzutan topera nahi oso duki eta puntuen zestu eta esa heltzen. Baina, azkenin ofizisuan parte da, ez? Eta errespetauen bidea bai ekipue. Noiz izan duzu horrelako ez dakite denboraldi txarren bat eta denbora oso gutxian zestasko apurtu? Bai. Batezue, gogoratzot Ameriketan, debuteu da hilebetera edo, han eguraldixek asko eragiten dau. Orduen zestu asko apurtzen dabe, bai. Eta gogoratzen aste betin 3 zesta apurtu nahi zela, pentsaizu, urto zuen 5 erabiltzen mozu aste betin 3 apurtu. Asko da. Hortikue peigerten dau, eta noberape bai, eta mala hosti edarra ineban, gogoratzen az. Baina, esan hau debutan kontu izango da, edo zer, eta ordutik ez dut hainbeste apurtzen egiz esan. Jokin eta bukatzeko, Julianek esan digu, zestagile gutxi daudela kontuan hartuta, nor jubilatuko da lehenago, bera dozu? Beitxu, espero, bera. Baina, berak urte piloa da hori ez, lehengun ezausten, 16 urtetatik, eta daukezela 59. Orduen, nik ustot, bera jubilatziaz batera beste bateri erakutziko baleutzeo beste batzuri, izango litzakela transmisio bat oso politxe eta derrigorrak gure kirolian. Eta, nik ustot zuen laguntziaz eta telebisten laguntziaz hau posible dela, ze hau azkenien gure parte da. Horrela den, eskerrik asko Jokin Arbe, Gabon. Bale, eskerrik asko lat. Zuena da hitza Xabier Antxon nahi duzuenean. Jokin Arbe lehengoan oso burumakur bukatu zuen partida ez zuten egunik onena izan Arbek eta Lopezek, baina oraindik bizirik da bikote hori ere, eta ikusiko dugu zer nolako joko ateratzen duten urrengoan. Antxon Alberdi eskerrik asko gaur ere gurekin izateatik. Zeu, reservat. Eta datorren astelenean berriz ere hementxe izango dituzue, orduan Alberdi aitarekin, Ricardo Alberdirekin izango gara, eta gogoratu datorren ostiral gauean eskupilota, Idiazabalgo Igarondo pilotalekuan izango dituzue, Altuna eta Martija, Peña eta Albitzuren aurka. Besterik ez, esker mila, izan